Aupa kaixo, bideo honetan ariketa bat batziko dugu, eta ariketa honetan ematen dizkigute alde batetik zuzen baten ekuazioa, eta gero bi puntu. Ariketa honek eskatzen dugu, bi zuzen ezberdin kalkulatzean. Lehenik eta behin esaten digu, R bat kalkulatu behar dugula, eta esaten digu, R-erekiko perpendikularra izango dela, eta P puntutik igarako dela, eta R bat zuzen hori kalkulatu beharko dugu. Lehenik eta behin, berdin zaiguzte eskatzen diguten beti, zuzen bat ematen digutenean goratu behar dugu, zuzen bat beti egon behar dela. Osatuta, puntu batekin eta baita norabide vektore batekin. Beraz, egingo dugun lehenengo gauza, izango da zuzen honen puntu bat lortzea eta baita zuzen honen norabide vektorea lortzea. Horretarako goratuko dugu, ekuazio parametrikoetan horrela dela bera adierazpen orokorra, eta beraz, ekuazionetatik puntu bat horren koordenatuak P bat eta P bi izango direnak, hemetik lortu alditugulak. Eta bere norabide vektoreak, U bat eta U bi, hemetik lortuko ditugula. Beraz, horrela geratuko litzateke. Zergaitik jarri ditugu hauek? Azkenean, lehenengo bi puntuaren koordenatuak A deituko dugun izan da bi minus bat, eta norabide vektorea da landarekin biderkatzen agertzen den, ezta? U bat eta U bi. UR izango da R zuzendaren norabide vektorea. Guri eskatzen digute kalkulatzea R bat zuzen bat, R bat zuzena, eta R bat hau dakigu alde batetik izango dela R-erekiko perpendikularra, eta bestetik badakigu P puntua egongo dela R bat honen barnean. Hori horrela adierazten dugu. P barne R bat. Eta bi baldintza hauekin izan gara kapasak R bat lortzeko. Eta gainera esaten digute idatzi behar dugula modu jarraituan, ekuazioaren adierazpen jarraituan. Azkenean beti lortu behar ditugu bi gauza. Zuzen berri honen bai puntu bat eta zuzen berri honen norabide vektorea. Eta gero idatziko dugu idatzi behar dugun bezala. Lehenik eta behin, esaten baldin badidate P puntua dagola R bat zuzenaren barne, zuzenean badaukagu nahi dugun puntua, esan dugu, lortu behar dugula. R bat, egongo da osatuta puntu batekin, eta norabide vektore batekin. Norabide vektore izango da U, R azpi bat. Hau izango da bere norabide vektorea. Hau da UR R-rena delako, eta UR bat izango da R bat derena. Eta bestetik puntu bat lortu behar dugu. Baina, karo, ja diri esaten, P puntua, baldintzen artean esaten dugute P puntua egongo dela R bat zuzenaren barne. Beraz, ja, ari dira guri esaten, P puntua izango dela lortu behar dugun puntu hori. Beraz, gu, ja P puntua, dakigu zein den, ezta? Badaukagu, hau badaukagu. Falta zaigun bakarra izango da, norabide vektore hau. Eta hori lortzeko, azkenean erabiliko dugu baldintza, hau izango da, bi zuzen hauek perpendikularra direla. Azaldu behar duguna hemen da, zer da bi zuzen perpendikularrak izatea. Azkenean, zuzenaren norabideak beti egoten dira adierazita bere norabide vektorekin, ezta? Orduan, bi zuzen perpendikularra baldin badira, jakin behar duguna zuzenean da, bi zuzen hoien norabide vektoreak perpendikularrak izango direla. Hau da, R bat eta R perpendikularra baldin badira, U azpi R bat eta U azpi R perpendikularrak izango dira. Gogoratu bi vektore perpendikularrak izatea, modu ezberdinetan lortu dezakegula analitikoki, matematikoki. Adibide bat izango zen, U azpi R bat vektorea bider U azpi R vektorea 0. Hoien biderkadura eskalarra 0 izatea. Beste modu bat lortzeko, gogoratu, ni baldin badaukat U azpi R dela bost minus bi, honen perpendikularra den vektore bat lortzeko, azkenean egin behar duena da, bi hauek elkartrukatu eta bati zeinu aldatu. Beraz, hau izango zen, bi bost eta minus bi jarri beharren plus bi jartzen duanez, hau izango zen honekiko perpendikularra den vektore bat. Eta, baldintza betetzen dutenez, hau da, lortu dudanez honekiko perpendikularra den vektore bat, honi, esango diogu, izango dela, U azpi R bat. Beraz, laburtzen, R bat lortzeko behar genuen puntu bat eta bere norabide vektorea. Puntua lortzeko ja zuzenean esan digute P puntua izango dela erabiliko duguna. Ondo. Horrein, norabide vektorea lortzeko esaten digute R bat dela R-erekiko perpendikularra. Gu R-ren ekuazio parametrikotik atera dugu zein den bere norabide vektorea.
eta bi zuzen haien artean perpendikularrak direla esatea da, bi zuzen hoien norabide vektoreak perpendikularrak direla esatea. Eta gu badakigu, baldin badaukagu horrelako norabide vektore bat, bere perpendikularra lortzeko egin behar duguna da trukatu eta bat izeinu aldatu. Eta horrekin lortu dugu R bat zuzenaren norabide vektorea. Beraz, badugu puntua eta norabide vektorea. Orain falta zaigun bakarra izango da hau ekuazioa modu jarraituan adieraztea. Bueno, basan dugunez daukagu P puntua eta U azpi R bat norabide vektorea. Eta horiekin lortu behar dugu R bat zuzenaren ekuazioa modu jarraituan. Ikusten baldin badugu, ekuazioa modu jarraituan azkenean baldin badaukagu puntu bat eta norabide vektore bat, egin behar dugun gauza bakarra da ordezkatzea eta izango zen. Isa, ken puntuaren lehen koordenatua, hau da, ken 3. Zati, norabide vektorean lehen koordenatua, bi. Berdin, i. Ken puntuaren bigarren koordenatua, ken bi. Ken bi, azkenean bihurtzen da, gehi bi. Zati, norabide vektorean bigarren osagaia. 5. Eta hau izango zen R bat zuzena. Beraz ja, lortu dugu eskatu digutena. Bueno, eta orain esaten digute R2 zuzena kalkulatzea. Esaten digute alde batetik R2 izango dela R zuzenarekiko paraleloa eta bestetik Q puntua egongo dela R2 zuzenaren barne. Vale, lehen esan bezala, azkenean R2 zuzena kalkulatzeko beti jakin behar dugu R2 zuzenaren barnean dagoen puntu bat, puntu hori ja ari dira esaten digutelako Q egongo dela R2 zuzenaren barne, eta Q orain ikusiko dugunez badakigu zein den, beraz puntua badakigu zein den, eta bestetik atera behar dugu U azpi R2 norabide vektora izango dela, zuzen hau zein norabidetan dagoen adierazten diguna. Eta hori lortzeko erabiliko dugu baldintza hau. Lehenik, bi zuzen paralelo direla esaterakoan, basan dezakegu haien norabide vektoreak berdinak direla. Hori da barrenatu behar duzuena. Lehen esan dugu ze gertatzen zen bi zuzen perpendikular zirenean, orain U azpi R2 esan dezakegu dela guztiz berdina U azpi R-rena. Bi norabide vektorea berdina izango dira. Eta, boratzen baldin badugu, hasieran, ikusi dugu, U azpi R zela 5 minus bi, eta baita ere Q puntua zela 7,4. Beraz, UR izango da 5 minus bi. Beraz, UR2 izango da 5 minus bi. Eta Q puntua hau da 7,4. Datu bezala eman digutelako. Orain daukagu puntu bat eta norabide vektore bat. Eta esaten digute R2 zuzena adirazi behar dudala modu implizituan. Modu implizitua goratzen baldin baduzue, da horrelako adirazpen bat, eta A eta B lortzeko izango da N vektore normala. Gogoratu, N vektore normala izango dela zuzenarekiko perpendikularra. Beraz, zuzenarekiko perpendikularra baldin bada, izango da norabide vektorearekiko perpendikularra. Beraz, adierazpen honetako A eta B koefizienteak lortzeko, egingo duguna, azkenean, izango da gure zuzen norabide vektorearekiko perpendikular bat lortzea. Beraz, N vektore hori izango zen honekiko perpendikularra. Hori zela lortzen genuen, biratzen eta zeinu aldatzen. Beraz, 2,5. Beraz, lortzen dugu horrelako adierazpen bat. A eta B badakigu izango dela N, beraz, 2 eta 5. 2 isa gehi 5 I gehi C berdin 0. Eta C lortzeko goratu egin bar genuena zen Q puntua erabiliz. Zergatik Q puntua R2 zuzenaren barnean baldin badago, hemen ordezkatzen baldin baditugu bere balioak, azkenean C askatuko dugulako. Hau horrela geratuko litzateke. Egin dugun gauza bakarra da isa eta I agertzen den lekuan Qren koordenatuak ordezkatu 7 eta 4 jarriz. Hau 14 gehi hogei, 34. 34 gehi C 0 izan behar denez, horrek esaten dugu C izango dela minus 24. Baina daukagu guztia. Balio hori sartzen dugu hemen, eta daukagu 2 isa gehi 5 I ken 24 berdin 0. Eta hau izango da gure bigarren zuzenaren ekuazioa modu implizituan adierazita.